Euskal Herrian ere burujabetza prozesu bat martxan dago. Egia da, gure prozesua baldintzatuta dagoela gatazka politikoa oraindik konponduta ez dakagulako eta gatazka politikoa konpontzeko prozesu horren goraberek nolabait baldintzatzen dute burujabetza prozesuaren bilakaera, eta horretan eta seguruenez nola estatuak nola jokatzen ari den, batez ere nola jokatzen ari den gatazkaren ondorioen atalean, eta batez ere presoen egoerarekiko gure ustez eta zentzu hori dauka, edo hori da zergatik nagusia, beraiek nolabait erabili nahi dute presoen egoera hemengo prozesua, hemengo burujabetza prozesua geldiarazteko edo behintzat ahalik eta gehien moteltzeko. Hori da faktore nagusietako bat, baina guk uste dugu gauzak ere hemen Euskal Herrian abian daudela. Eta badago faktore nagusi bat, eta da Euskal Herrian, Katalunian eta oro hartoki guztietan, baita Espainiar estatuan ere, jendeak, gero eta herritar gehiago, beraien etorkizunaren jabe izan nahi duela. Eta gaur egun erabakitze eskubidearen aurka egitea, nazioartean ez ezik, Espainiar estatuan ere gero eta zailagoa dela. Gero eta zailagoa dela eta nolabait itsasoari ateak jarri nahi izatea bezalakoa da, ez? Guk uste dugu aurrera egiteko momentua dela, kontua da hemen ere badaukagula Katalunian ez dagoen beste egoera bat, beste arazo bat, eta da han nolabait lortu dutela indar politikoen arteko elkarlana, gehien bat herri mugimenduak bultzatu dituelako hortara, eta Euskal Herrian oraindik ez dago errealitate hori. Hemen nire ustez eta erronka nagusia da Madrilera begiratzeari uztea, behingoz hara begira egoteari uztea, eta Euskal Herritarren artean adostasun berriak bilatzea. Guretzako hori da gaur egun haustura demokratikoaren zentzua. Madrilera ez begiratzea eta Euskal Herriko indar politikoen artean akordio berriak bilatzea. Zertarako akordio politiko berri horiek? Erabakitze eskubidea Madrilek, hau da, Espainiar estatuak onartuko eta aitortuko ez digunez, guk geuk hemengo akordio horien bidez Euskal instituzioetan ordenamendu juridiko propioan txertatzeko. Horrela, ondoren gauzatu ahal izateko. Hau da, gehiengo sozial eta politiko berriak eraikiz eta ordenamentu juridikoan tresna berriak sortuz, alde bakarreko bidea egiteko aukera izan dezagun. Hori izan behar da gure helburua, hori izan behar da haustura demokratikoaren bidea gaur egun Euskal Herrian. Eta hortarako behar dugu noski Euskal Herriko indar politiko nagusien arteko akordioak, baina horretarako, seguruenez ere, ezinbestekoa da gure atzean herri mugimendu handi, sendo eta indartsu bat bultzaka egotea, eta horrekin batera ere behar dugu Euskal gizarte heldu bat duintasunez jokatzeko prest egongo dena, eta denbora guztian eta bere ordezkari politikoei aurrera joateko eskatuko diena.